Askixo. Beti iruditu zait zinez bitxia Zumaia eta Getari arteko auzo honek daukan berezitasun bat. Izan ere, baserri batzuk agotekin lotutako izena dauzkatea. Adibidez, agote handi edo agote txiki. Ta nortzuk ziren ba agoteak? Diotenez, Arizkungo jauntxoren batek berarekin ekarri zituen Europa iparraldeko gerraren batetik itzuli ostean. Artisau finak omen ziren, maisuak egurra eta harria limurtzen. Baina garaiko baztango herritarrek ez zituzten oso begiko. Ezin zuten aber eta lurren jabe izan. Elizan, aparteko toki bat zeukaten. Ezin zuten agotea etzen inorrekin ezkondu. Ezta herriko gauzak zuzenean ikutu, dena pozoitzen omen zuten eta. Ta galdera da, nola Kristo bukatu zuten baztanen bizi ziren zapaldutako agote batzuk Kantauri itsasondoan? Hijito, mairu, travesti, errefuxiatu, etxegabe, baote 21. mendean agote.